Bai, kaixo lagunok, ongi etorri garaikoan bai. 2025ko Argia Sarien ekitaldira. Euskarazko komunikazioaren 36. edizioa, edo beste batzuk dioten bezala, Argiaren eskontza zibilera. Igandeko arropa jantzita, bapo jatera datorren jende ilustrea batzen duna. Bai. Eta ekitaldia abiatzeko nondik hasiko gara? Eskola publikoan ez zieten honen azala, hasieratik astera. Hasieratik? Hasieratik. Adituen arabera, unibertsoak duela 13.800 milioi urte sortu zen, Big Bangaren ondorioz. Eta izanaren ondoren eraben fase hasi zen. Ezagutzen duzuena, horrekizu deformazio profesionala eta gauza baina hasiera geure hasiera. Gure hasiera. Genesiaren arabera... Hortik ere ez nahiz pasatuko. Euskarazko kulturgintzaren topagunerik handinetako batean gaude. Beraz izatekotan, genesia, egin pedagogia, mesedez? Genesiaren arabera, hasieran, jainkoak zelulurrak egin zituen. Eta orduan, jainkoak esan zuen, izan bedi argia. Osondo, argia etorri izan, erokismi, Vatikano, kaputxinoa, zeluko argia zeluko hori gabe, eta hemen gaude. Beraz, importa ez bazaizu, neu hasiko naz. Kaixo guztiei, ni nagore irazuzta horrena uranga naiz. Eta ni Asier López Rodríguez omen naiz. Eta meskero jabetuz bazarete. Biok, Oi Ministerikoa podcasta egiten dugu. Okertzeko beldurri gabe, donostiar batek, eta barakaldar batek, historiari buruz eta euskeraz, egiten den podcastik onena munduan eta bian bakarra ere. Bai, gure gainetik bakarrik izarrak. Eta Beyoncé. Helduko diogu orain ekitaldiaren gidoi klasikoari, ezta? Eta horrena nola ez, gure saberen zuloa hain ondo berdintzeagatik, eskerrak eman dizkiogu atxega jatetxeko, sukaldariei eta zerbitzari guztiei. Bai, eta Eta tripa bakarrik ez, burua ere ondo elikatu behar dugunez, zerbitzen, hasteko bideo bat ikusiko bagenu, Argiak 2024an egin dituen gauza guztien laburpen esan. Egikari, aurre egikari. Biziki auguratu da punto la nona. Bai, baina halako publiko ona izan da, ez, bideoaz gain, aukera ez dugu gatuko eta hitzez ere gauzatxo batzuk konpartitu beharko ditugu.
Eta hortako, argia osatzen dugun 25 langileen ahotsa aurten izango da, gure lankide Honintza Irureta. Arratzaldeon danoi. Argiako komunitatea osatzen duten milaka lagunetako batek berriki adierazi digu batzuetan argia iluna dela. Barruak mugiarazten dizkion albiste gogorrak daudela. Lan ona egiten dugula, baina albiste gaiztoek eztarriak korapilatzen diotela. Zer pentsatu ematen du ezta? Genozidio bat eguneroko ogi bilakatu duen mundu honetaz zer esan behar dugu hedabide independenteok. Boteredunek hartutako erabakiek herritarroi eragin dizkiguten ondorioez idatzi ala albisteak hain pisutsuak, hain gordinak izan ez daitezen fokua leku atsegingarriagoetan jarri. Babestutako naturguneak turistentzako museoz, epaitegiak euskara jodoz, mendiak haizerrotaz, eta itsasoak pertsona migratzaileen gorpuz betetzen ari zaizkigunean, nola gozatu ikuspegia gogorregi suertatu gabe. Ba, dago modurik, hedabideok etsipenaren zabaltzaile bilakatzeko arriskua egiazkoa da, eta horregatik asko eskertzen diogu irakurleari egin digun ekarpena. Mundua edertzeko asmoz, lanean ari diren alternatibei are eta gehiago begiratzen saiatuko gara. Eztabaida interesgarria da, areago fasismo berritua botereguneak hemenka eta bata bestearen segidan bereganatzen ari den garaiotan. Orain pare bat aste, neofasismo berriaren topagunea antolatu dute Amerikako Estatu Batuetan, Donald Trumpen agintaldiaren hasierarekin batera. Nekez sortuko dugu albiste honik han bildu eta esandakoetatik. Haien agendari soilik erreparatuta gure buruak egin du. Horrek alarazten baitigu etorkizuna beste era batez irudikatzea. Haiek erantzunak ematen dituzte, guk galderak aldatu behar ditugu. 10 urte dira, argian txikitik eragiten leloa darabilgula. Eta lelo horri eman genion azalpenak oso bizirik jarraitzen du hamarkada baten ostean. Txikitasunak lotura handia du argiaren izateko moduarekin. Eta lantzen ditugun gaiekin, desazkundearekin, bizimodu jasangarri hauekin, herrietatik sortutako mugimenduekin, independentziarekin, kritikotasunarekin, txiki asko, txikitik eragiten, bestelako mundu baterantz bidea urratzeko gai garelako. Iazko uztailean erretreta hartu zuen Pello Zubiriak asmatu zuen. Eta kazetari zakur zaharraren luma zorrotzak arrazoia zuen. Arrazoia du. Txikitik eragitera kondenatuta gaude, eta gutxi garelako edo urranditan sartu barik, txikitasunean goxo egoten delako. Ez dena handira pentsatzen duten eta handinaikeriaz mintzo diren horien aurrean txikitik, gertutik eragiteko gai diren proiektu asko behar ditugulako. Argian ikuspegi horretatik ari gara lanean azken urteotan. Sarri errazak ez diren erabakiak hartu behar badira ere. Gaur horietako baten berri eman nahi dizuegu. Washingtongo neofasisten desfile hartan, lehen lerroan, munduko hainbat agintariren aurretik teknologiaren handikiak elkartu ziren ugazaba berriari ohore egitera. Gure bizitzen esparru gehienak bereganatu dituzten askotariko pantailan atzean daudenak. Amazon, Meta, Apple, Google eta TikTokeko jabeak, besteak beste. Eta jakina, hoien buru Twitterreko Elon Musk. Bilkura horren ostean, multinazionalen menpeko hedabide nagusien kezka bilakatu zen ea neofasista horrek agur fasista egin ote zuen. Argian beste bide batetik jo dugu. Joko zelaia aldatzera goaz. Gaurtik aurrera, ez diogu gure edukia doainik oparituko Facebook eta Twitterri. Argiak ez ditu gehiago elikatuko herritarrak publizitate jale bilakatu dituen bi plataforma horiek. Hedabideo jendea dagoen lekuetan egon behar dugu. Esaldi ezagun honek bere mugak erakutsi ditu jada. Feminismoak ondo erakutsi digunez, pertsonala politikoa da. Eta egunerokoan hartzen ditugun erabakiek
eragin zuzena duten norberaren eta gainerakoen bizitzetan. Plataforma toksikoetan argitaratzea herritarrak plataforma horietan sartzeko gonbita egitea da. Sustatzen dituzten gorroto diskurtsoentzat irakurle posible gehiago ematea da. Hainbat urtez baliagarriak egin zaizkigu sare sozial horiek eta dozenaka mila laguneko komunitateak sortu ditugu. Ez da erraza horiek bat batean alboratzea, baina kontraesan argian ondorioztatu dugu espazio bizigarriagoak elikatzen joan behar dugula. Sare sozial toksikoetan joko zelaia trukatuta dago. Arbitroa erosita dago, algoritmoa bezalaxe. Eta boten bitartez dopina bidezkoa da dirudunentzat. Beraz, agur mas, adio Zuckerberg. Kaixo teknologia burujabetza. Kaixo pedibertsoa, eta eutsi mastodon. Sare sozial toksikoetara jo gabe ere, indarrean den logika kolonialaren ondorioak begibistan dira. Argian ere lehen eskutik ezagutu ditugu. Solway multinazionalak mehatxatu gintuen 2023an. Gure horrietan eskaintzeagatik Guatemalako El Estorreko lur eta bizitzen defentsan txikitik eragiten ari diren lagunen hitzak. Ez ginen isildu. Eta areago, duela 2 hilabete, azaroan, Solwayren ateetaraino joan ginen. Leire Artola lankidea Guatemalara joan zen hango kontuen berri ematen jarraitzeko. Baina oraingoan zuzenean. Solway, etzen nuen ogirik nahi, atorikaloa. Alakoak egiteko erremitak behar ditugu. Aurrera egiteko, borrokatzeko, motibatzeko. Baina batez ere, behar duguna lehen bezalatzu orain ere, jendea da. Irakorriko gaituen jendea, kritikatuko gaituena, animatuko gaituena, eta bereziki eutsiko gaituena. Argian aurreko urtean baino lagun gehiago gara. 10. urtez jarraian handitu dugu arpidedunen kopurua, 2015-etik. Eta jada esan dezakegu proiektu honen aurrekontuaren 140 baino gehiago argiako kideek egindako ekarpen ekonomikotik datorrela. Horixe da gure diru sarrera handiena eta gure independentzia ekonomiko, politiko eta periodistikoaren berme nagusia. Zuek gabe argia ez da. Etorkizunaz mintzo bagara, ezinbestean erakunde publikoen laguntzaz ere hitz egin behar dugu. Eta aurten pozik azpimarratu behar dugu, lan asko eginda eta ordu asko inbertituta, euskarazko edabideon eta Eusko Jaurlaritzaren artean sortutako elkarlana, ekimenen eskutik. Kazetaritzaren munduan euskara hizkuntza normalizatua izan dadin, edabideok egiten dugun lana diruz laguntzeko oinarri berriak adostu ditugu. Euskarazko kazetarion lana, sarri prekaritatetik gertu izan dena duintzeko. Eta zorionez, ildo beretik, hitz egin behar dugu Nafarroako gobernuaz. Argia diruz lagundu duelako, Nafarroari buruzko euskarazko edukiak sortzen eta edatzen egin dugun lanagatik. Bi albisteok balio dezatela elkarlanerako bidea iraunarazteko eta oraindik ere okerrak diren egoerak konpontzeko. Publizitate instituzionalaren banaketa bidegabea kasu. Argia osatzen dugun 25 lankideok, 106. urtea gehitzeragoaz euskarazko edabide eta abentura zoragarri honen historiari. 1919tik denetarik ikusi du gure herriak, egin kontu. Eta nola edo hala, beti asmatu dugu aurrera ateratzen. Pauso txikiekin, baina atzera egin gabe. Bizitzeko eta gozatzeko moduko Euskal Herri euskaldunaren bidean, kanpora besoak zabalik dituena, gainerako herriekin elkartasunean. Mundua ilundu nahi dutenei, argiaren bitartez erantzuten jarraituko dugu. Eskerrik asko. Gustora geratu da, honintza, Baita gustora geratu ere. Baina gustora benetan gaudeno gu gara.
argiaren untasi urteko historia bizian inor gutxi dakan altxorra badugulako. Bai, pirata xamarra bazeate, bai. Bai, baina beste mota bateko altxorra sari gara kasu honetan, izan ere hemen bertan dakaguna, iaz bezala aurten ere, argia sarien mai baten bueltan elkartu ditugulako, menderdia gurekin dara batenan batkide. 50 urte, baino gehiago, aurretik ere, aieia argi irakurtzen ari zian. Bai, eta asko dira gainera, arpidun horiek, eta gaur horien ordezkaritza txiki bat dugu gure artean, eta argiari emandako babesa eskertu asmoz, detailotxo bat prestatu dugu behintzat. Beraz, etor daitezela hemen mai honen bueltan dauden, Dioni Beraetxe, Maria Luisa Alkorta, Jesus Mari Kerejeta, Ander Kerejeta, Ana Zabaleta eta Endika Garmendia. Jone Arzailu, Sarriako arpidetzen arduradunak emango die Ines Alba artistak sortutako lamina, eta gainerakoi etxera bidaliko dizuegu. Eta honen bestez, orain bai, iritsi da, 36. argia saria banatzeko momentua. Eta urtero bezala, Antxon Mendizabalekin indako eskulturak, prest dazkagu? Bai, prest dira baina azkeneko aldiz. Antxonek, 1981an abiatu zuen bidea, aurten itxiko baitu. Ondo merezita du atsedena gizonak? Bai, 36 edizio hauetan, guztietan egin ditu saridunentzako garaikurrak eta aurtengoak izango dira azkenak. Beraz, Antxon, artista, bibazu, eta eskerrik asko hainbat urtez, gure saria gorpuzteagatik. Eta guain bai, aurtengo 6 saria banatzeria ekingo diogu, Nagorari ondori urtzen bazaio. Bai, honeño iritsita, etxera sariakin junbarko dute. Bikain, orduan lehendabizikoa, ikusentzunezko alorreko argia astaria izango da. Eta nori eta zergatik emango diogun, Jenofa bereko irigoinen agotik jakingo dugu. Aitzina, Jenofa? Txaldeon. Hainbeste sortzaile dabil Euskal Herrian ogi zuriak letraz janzten, paretak margotzen, aretoak musikaz, gaztetxeak dantzaz eta frontoiak bertsoz betetzen, edota kamera bidez istorioak sortzen. Kultur sorkuntza bizirik dago, eta horrek badu erakusleiorik telebista publikoan, mimoz eta gustuz egindako erakusleioa, 2006tik. Artisten lanen behi ematen diguten artistak, irudi eta estetika zainduarekin eta sortzaileen kontakizunean sartzen zaituzten muntaia biziekin, astero sorkuntza behi bat. Tamalez, altxorra topatu nahi duenak ETB-ren apalik ezkutuenean begiratu behar du, primtaimean ez duelako lekurik. Baina, hau da guk ikusi nahi dugun telebista, hau da jaso nahi dugun kultura, eta biztanda, hau da entzun nahi dugun hizkuntza. Magazin honek kulturaren behitasun, joera eta bajunbeak gozatzera gonbidatzen gaitu, eta egia ejan plazer bat da telebista piztu
eta eurekin topatzea. Estudioetatik aretoetara eta museoetatik tailerretara. 2024an ere sortzaile berrien zein ibilbide luzeagoko artisten lanak gertutik ezagutzeko aukera izan dugu. Hor gaude, baina nola baite ez gaude. Orduan gure presentzia da pixkat, nora eto, inkluso ez dauzkau begik itxita, baina ez gaude ez dara behi da. Momentu asko egon dira nin hau kanpotik etxera joaten nintzana pentsatuz, baina nola da posible lan honetan egotea momentu honetan. Gogoeta bat egitera gonbidatzen du bisitaria edo pieza hori ikusten duena, eta pertsona gutxi gildituko dira baita ere galdera gabe, ez? Euskal kulturgilean lana bistaratzeagatik, Euskal Herriko xoko guzietako proiektuak telebista publikora ekartzeagatik eta egiten duten kalitatezko ikusentzunezkoagatik, aurtengo ikusentzunezko argia saria EITB kultura saioaren zat da. Datozela saria jasotzera Berde Produkzioak eta EITBko ordezkariak. Arratsaldeon, eskerrak emoten hasikoaz. Lehenik eta behin, eskerrik asko lantalde osoaren partez Argia Komunikazio taldeari gurekin gogoratzearren. Eskerrik asko baita honetan aritzeko aukera eman digun EITB-ri eta Ingumari baita, bere garaian gugan konfiantza osoa jarri eta aukera polita hau eskaintzearren. Eta eskerrik asko baita proiektu hau egingarri egin duzuen guztioi. Eta baita, Berde Produkzioko lantalde osoari, horratzean dabiltzala, eskerrik asko. Eta, ezin aipatu gabe utzi Xabi, azken 5 urteetan bere gidaritzapean egin duelako bidea, eta baita ere, beste izen asko datorskigu burura, hor daude Laida, Ane, Maite, Markel, Anot, Salu, Natalia, eta beste hainbeste. Urteotan zehar, zuen begirada eta zuen sormenarekin laguntzearren, eskerrik asko. Eta eskerrak eman baita Euskal Herri osoko sortzaile, eragile, artista eta kolektiboei. Arteari, sormenari eta kulturari beste ikuspuntu batetik begiratzen lagundu diguzuen guzti horiei. Zuek zarete eta izango zarete beti gure eskerrik beroenak mereziko dituztenak. Urte hauetan 1000 erreportajetik gora osatu ditugu, eta saiatu gara denetariko erreportajeak eramaten pantailetara. Eta horregatik ondo barneratu dugu ze zaila den bazterretara jotzea, ze ahalegin eskatzen duen foko handietatik kanpo dauden lan eta proposamenak bilatzea. Ahalegin estra bada, baina gu konbentzituta gaude merezi duela. Gure hizkuntzak, gure kulturak, eskaparate handiak behar dituen beste edo gehiago behar baitituelako, euren forma propioz arituko diren kultur dinamikak, elkarlanak, eta gure egiteko modu propioak errespetatuko dituen taupada hori. Guk gure aletxoa, gure fokotxoa jarri nahi izan dugu bide horretan. Baina badakigu, zorteduna garela, guk pasio handiz bizi dugulako gure lana. Pasioz gure erabakiak, gure nekeak, eta pasioz euskal kultura bera ere. Eta amaitu aurretik, gonbidatu nahi zaituztegu, hor zehar dagoenari begiratzera, arakatzera, kritikatu, maitatu, eta zergatik ez sortzera ere. Mila esker.
Eta hurrengo saria prentsari dagokiona da. Eta irabazleen izten eta saria emataren arrazoiak, han Gaztelumendi lankideak jakin hasiko dizkigu. Animo. Arratsaldeon. Hedabide kontserbadore eta handienak gizartea bustitzen ari dira delinkuentzia txikiarekin lotutako informazio sirimiriarekin. Segurtasun faltaren ideia auspotzen dute. Munstro guztiei ateak irekitzeko batzuek erabili nahi luketen komodina. Eta horretarako izu soziala elikatu behar. Diskurtso arrazistak, joera autoritarioak eta poliziaren indarkeria gora doazela ikusten ari gara batean eta bestean. Ez da Euskal Herriko arazo esklusiboa, eta gurean ez dago duela zenbait hamarkada bezain indartsu. Gogoratu garai hartako egunez uniformatuak gauez inkontrolatuak aldarria. Baina gora dator nazioartean ikusten den bezala, eta horrek bai beldurtzen du gizarte justuago baten alde dagoen edonor. Eta eskuin muturraren aurka zer egin? Nola egin aurre arrazakeriari kazetaritzatik? Gaur sarituko dugun hedabideak erakusten digu bidea. Posizio editorial garbia, elkarlana oinarri, auzetatik hasita eta gaiari gertuko kazetaritza jarraipen eginda, naiz eta horrek faxisten seinalamenduak eta mehatxuak eragin kazetariei. Bosteko prentsako argia saria Irutsuloko hitzarentzat da, eskuin muturraren igoerari eragindako jarraipenagatik, talde erreakzionarioen benetako aurpegia erakusteko kalean horregoteagatik. Zoriona gainera, aurten 20 urte beteko dituelako Euskaraz Donostiaren bestelako kontakizun bat egiten. Datzozela mesedez saria jasotzera, Aizpea Aizpurua, Andrea Bosch, Beñat Parra eta Xalba Ramirez. Patxaldeon da, mi esker. Nola kontatzen da garai bat? Zer da garaiaren kronika egitea? Errealitate soziala fragmentatuta agertzen da ohiko hedabideetan. Kultura, ekonomia, politika, baina zer da albiste bat, eta zer da kontatu beharrekoa. Enpresarien, estatuen eta alderdien prentsa bulegoen erritmoa dute gehienetan albistegiek. Baina badira beste galdera batzuk. Nola bizi dira Donostiarrako 21. mendean, zein lan mota dituzte, zer jaten dute, zenbat maskota dituzte, zein kirol egiten dute, zein musika idazten dute, zerengatik mobilizatzen dira eta zerengatik ez, Federik badute jainkoengan, nola tratatzen dituzte besteak, eta nor dira besteak. Tokiko kazetaritza begiratzeko modu bat da, beti gora begiratzeko modu bat, komunitatea eraikitzeko modu bat. Krisi ekonomiko eta politiko honen erdian, are garrantzitsuagoa den betik gorako komunitate bat eraikitzen duena. Historia deitzen diogun horren zirkitutatik sartu eta etorkizun hobeak eraikitzen laguntzen duena. Tokikotik kontatzen da mundu osoa, eta mundu osoa da tokikoa. Eskerrik asko argia, sari ederronengatik. Irutsuloko hitzan, azken urteotan arrazakeriaren eta eskuin mutur berriaren diskurso eta praktikei aurre egin behar izan diegu. Jarrera asko tamalez, gure euskal komunitatetik horren urrun ez daudenak. Arrazakeriari aurre egitea ez da soilik arrazistei aurre egitea. Ere bada donostiartasun berri bat eraikitzea eta gure hizkuntza erabiltzea zubiak eraikitzeko. Horregatik sortu genuen ongietorri auzora atala.
Donostia asko sartzen diren Donostia baten alde lanean ari garelako. Munduak gara ilunak bizi ditu, eta asko kezkatuta daude kazetaritzak egin beharreko lanarekin. Guk argi dugu formulak ez direla berriak, kalera irten eta galderak egiten asmatu behar dugu, erantzunak hor daudelako. 20 urte beteko ditugu aurten, eta gure eredua indartzen jarraitzeko balio dezala, elkarlana eta betik gorako begirada. Eskerrik asko Argia, kazetaritza eredu izateaz gain, gure albisteak partekatzeagatik eta gure mezuak zabaltzen laguntzagatik. Mila esker bereziki gure komunitateari, gure egunerokotasunaren parte izateagatik eta gure lana babestegatik eta erraztegatik. Gure lantaldeari noski, gure kazetaritza ereduan ere sartzen baitira partekatzen ditugun hitz goxo eta besarkada guztiak. Eta Irutsuloko hitza ez dugu osatzen soilik erredakzioan ibiltzen garen 10 lagunok. Mila esker kolaboratzaile guztiei, idatzitako hitz bakoitzarengatik. Eskerrik asko, baita ere, kaleko afari solidarioak proiektuari, egunero egiten duzuen lan guztiagatik. Txikitik eragiten jarraitzeko bidelagun izaten jarraituko dugu, bidelagun izan nahi duen guztiarentzat. Gure redakzioak zabalik izango dituzue. Eskerrik asko. Eta guain entzunezkoari dagokion Argia sariaren txanda da? Bai, eta Gorka Peñagarikanok esango digu sarituan orden. Eso, atxaldeon. Zerbait bada gure kriptonita hori abiadura handia da. Azkarregikoaz, presaka eta itolarrian. Horrela dabil euskarazko kulturgintza ere. Gaurko notiziak datorren asterako zahar bihurtzen diren bezalatxu, askotan, aurten kaloratutako liburu bat, disko bat, edonolako artelan bat ere, datorren urterako zaharra eginda. Eta zaharra eginda ez espresuki 1000 ikuspuntutatik aspertu arte aztertu dugulako, baizik eta besterik gabe iazkoa delako. Gelditu makinak. Jarriko algara pentsatzen, hausnartzen. Esaterako hitz egin dezagun euskarazko kulturaren transmisioaz, adimen artifizialarekin gainera datorkigunaz, sorkuntzaren prekaritateaz, mainstream izateaz, azkarregi bagoaz ere eztabaidatzeko espazioak behar ditugu. Kulturak salbatuko bagaitu izan dadila gogoetatzeko lekuengatik. Iazko azokaren bueltan ondu genuen espazio honek aurten ere hartuko du bere lekua. Hartzea ematea da. Horrela dio aurtengo Durangoko azokako leloak. Beraz, hartu eta eman nahi beste. Esaten dugu, bai, ni artista naiz. Bueno, ja, esaten dugu artista garela, ez esatagatik garela pluriempleatuak, ez, edo... Ez da garrantzitsua nondik kopiatzen duzun, edo nondik hartzen duzun baizik eta nora daramazu. Gauza bat, niri guztetan jate herri txikixetan, natura giruen itzen dien jaialdi txikine, jente asko egon bari... Badakit alko genukela segitu infinito, izketan... Nino bai. Baina, uste dut denok. Baina izten jo behar dugu. Kulturgintzan dabiltzan 4 mahaikidez osaturiko 5 mahai-inguru, 5 atal, 5 gogoetagai interesgarri, aurten bigarren aldiz Durangoko azokaren bueltan egina. Entzunezko Argia saria jasoko du, Badabil podcastak, Irudamatxok ekoitzia, Gerediaga elkarteak eta ITB finantzatua. Datozela saria jasotzera podcastaren aurkezle Ametxaran guren, Irudamatxoko kide Asier Kortaberria, Gerediaga elkarteko Beñat Gaztelurrutia eta ITBko irrati eta audio zuzendari Maite Goñi. Bueno, atxaldeon. Eskerrik asko Argiari aitortzagatik guztion partez, EITB Gerediaga elkarte Irudamatxo eta ni neu.
Postekoa da ikustea Badabil podcastak abiarazi dituela hausnarketa batzuk, eta importantea da espazio hori eman izana, baina azpimarratu nahiko nuke, afera ez dela hor bukatzen, eta neurriak hartzeko eskumena dutenek badutela nondik hasi, eta uste dut podcastak pista batzuk behintzat ematen dizkiela. Eskerrik asko. EITB-ren izenean bereziki pozgarria da, sari hau, bi gauza berezirengatik, ez? Bata da, helburua. Podcastaren helburua bideoan esan dan bezala, da ikusgarritasuna ematea sortzaileei, euskal sortzaileei, euskaraz sortzen dutenei, eta sorkuntzari, eta baita euskal kulturari. Hori garbi daukagu, ez? Abian jarri genuenean podcasta eta bideo podcasta, hori hasteko oso garbi genuen. Bigarren arrazoia da elkarlana. Ez da bakarrik finantziazioa, esan dan bezala, eta hori aldarrikatu beharra daukat, baizik benetako elkarlana izan da, ez? Bai gaia jarri, edukiak, pixka bat hitz egin baita ere guraldetik gonbidatuak eta horren inguruan, ez? Bakarrik ez da izan, gu jarri dugula finantziazioa, baizik parte hartu dugu edukietan eta parte hartuko dugu etorkizunean, eta denak oso gustora gaudelako, nik uste, bideo eta podcast honekin, balorazio osonak jasotzen ari garelako alderdi horretatik. Eta gero, non ikusi eta non entzun? Hau ere interesgarria, hor ikusi duzuen bezala EITB podcasten dago, ikus dezakezue, YouTubeko gure kanalean, baina hemendiken aurrera ostegunean, eta primizia txiki bada, gure audioa plataforma berria jarriko dugu abian, eta antxe izango dira gure bideo podcast guztiak eta gure audio guztiak. Horrekin batera esan, eskerrak eman nahi dizkiot argiari, betidanik etortzen garelako, hemen egoten garelako baita zuekin konpartitzen momentu hauek, eta nahiko nukena baita eskuak zabalik, eta baita ere elkarlanerako zuek dituzuen podcastekin eta bestelakoekin, osak hementxe gaude nahi dezuenerako. Eta interneten egindako lan onerari dagokion saria izango da hurrengoa. Eta norita zergatik emango diogun, hemen txea gurekin dan, Urko Apaulazaren eskutik jakingo du. Atxaldeon, danoi. Klik bat eta izen bat. Beste klik bat eta dokumentu bat. Aspalditik, senide galduaren bila dabilen horrentzako altxor bat. Frankismoak, 36ko gerrako galtzaileak zigortu, desagerrarazi edo besterik gabe ahaztu egin nahi izan zituen. Baina ez zuen lortu. Nafarroa aintzindaria izan da oroimen historikoa berreskuratzeko kontuetan. Fusilatutakoak lurpetik ateratzen lehenak izan ziren senideak. Biktimen datuak kolektiboki bildu ziren herriz-herri, eta beste hainbat ikerketa egin dira geroztik. Orain, informazio hori bilatzaile baten bidez daukagu eskura, klik batean. Gaur saritzen dugun interneteko atariak milaka pertsonaren fitxak biltzen ditu. Baina ez hori bakarrik. Tresna horren bidez, ahozko testigantzak, funtsak, argazkiak, errepresioaren mapak, eta beste hainbat material ere kontsultatu daitezke. Nere barrena, maite baduzu, betzozu uketu. Eraldatua, ditutia da tekstura. Burra hundietan, ez da berdina, erodi edo sartu. Memoria bidea. Duela bakarra, piano batan, ere zaietza onartu ezazune barrena.
Hiltzaileen herri ondarea sarean jartzeko erakunde publiko batetik egindako ahaleginagatik, ahotsgabeen ahotsa entzuteko aukera emateagatik, eta batez ere, Nafarroak aintzindari izaten segi dezan oroimen historikoa berreskuratzeko bidean, interneteko argia saria oroibidea bilatzailearentzat da, Nafarroako gobernuak eta Nafarroako Memoriaren Institutuak sustaturikoa. Saria jasoko dute Cesar Layana eta Josemi Gastonek, Nafarroako Memoriaren Institutuaren izenean. Beno, arratsaldeon, plazer handia bat da hemen egotea, eta ezer baino lehen eskerrik asko argia egiten duzuen guztioi eta oroibidea sari hau merezi zuela pentsatu duzuenei. Oroibidea artxibo digitala proiektu gaztea da oraindik, baina urte luzez oinarri sendoak jarri ziren jende askori esker. Dokumentuak eta argazkiak utzi dizkiguten aidei esker. Memoria elkarteei esker. Ikerlari eta historialariei esker. Baita, Nafarroako gobernuaren konpromiso politikoari esker. Nafarroako Memoriaren Institutua sortu zuelako. Proiektuak eskuzabal finantziatu dituelako eta oroibideari lege babesa eman diolako. Nafarroako Memoriaren historikoaren toki onartu zuenean. Materiala ez den memoria toki lehenengoa. Oroibidea, frankismoaren biktima eta errepresaliatuen izenak eta biografiak gogorarazteko jaio zen. Egia eta ordaina bermatzeko. Haientzat ere eta bereziki sari hau. Gero eta gehiago egungo mundua ilunpean dago. Aurre egiteko argia behar dugu, argi asko. Gure asmoa eta konpromisoa, oroibidea, argia ere izan dadila. Esker haunitz guztioi. Kanpaina honenaren saria, argia sariaren txanda heldu da eta Mikel Garziak esango digu nordeen irabazlea. Teknoutopiak liluratu gintuen. Teknologiarekin beti da hobeto mantrak harrapatu gintuen. Eta Chromebookez bete genituen ikasgelak, eta etxeak mugikorrez. Sare sozialetara engantzatu ginen. Chat GPT-ri galdezka ere hasi gara, eta ez otez egun kasik eskuzidazten ahaztu. Baina aranon, teknoutopiak azkenerako teknozalantzak ekarri dituen. Kritikoak diren ahotsak altxatzen ari dira. Eskoletako digitalizazioa birpentsatzeaz mitzo dira. Deskonexio digitalaren garrantziaz. Interneteko eduki desegoki eta irrealez. Sare sozialek eta mugikorreko aplikazio ugarik sortzen duten menpekotasunaz. Adimen artifizialaren argilunez. Eta horrek guztiak bereziki aurretan erabeengan dituen ondorio kaltegarriez. Korrontearen aurka egitea ez da erraza. Zer esanik ez, korronteak halako indarra eta boterea duenean. Gure gaurko sarituek korronte horrekiko iritzi kritikoa sustatzea eta arnasgune bat eraikitzea lortu dute. Milaka familiaren indarrak batuta. Neurrian dena ona. Distantzia metrotan, denbora minututan, arrakasta laiketan. Asko gutxi nahiko pila bat. Hitzak silabatan eta bertsoak koplatan. Dependentzia ordea ez da matematika. Poto! Kasu bakoitzak du bere formula. Multiplo komunetako txikiena, erabilera ez arduratsua. Aldagai mugagabeak, X, gurasoak, Y, aurrak, emaitza,
Askatzeko, arnasteko, konektatzeko, komunitatean ezteko, bizitza bizitzeko. Guztion ardura, izan burua, altxa burua. Seme-alabek lehen mugikorra izateko adina atzeratzeko eskolaz eskola egindako lanagatik eta lortutako emaitzengatik, ikastetxeak mugikorri gabeko arnasgune izateko borrokagatik, aurtenko kanpaina honenaren argia saria, guraso elkarteek osaturiko altxaburua ekimenarentzat da. Etor daitezela saria jasotzera Miren Ros eta Izaskunde Miguel. Zorionak. Bueno, arratsalde on danoi. Hau ez da nire papela. Urdurin hau, duela 6 urte, 5 guraso elkartu ginen sarotzen, kezka batekin. Aurrei smartphonea azkarregi ematen zitzaien, eta horrek haiengan zuen eragina oso kaltegarria zen. Olatu baten kontra joatea bezala zen, baina zerbait egin genezakela sinisten genuen. Eta duela 6 urte gure aukera guk amasi ekimena martxan jarri genuen. Gurasoak elkartu, hitz egin eta saretzen hasi ginen. Aurrei smartphonea ahalik eta gehien atzeratzeko helburuarekin alde batetik eta gaiarekiko sentsibilizazioa zabaltzeko bestetik. Ekimena Gipuzkoan lehenbizi eta ondoren Bizkaia, Araba eta Nafarroan ere zabaldu genuen. Justu Usurbil izan zen aurreneko herria, ondoren Hernani, eta hortik aurrera, 100 ikastetxe eta herritik goraka batu dira gure ekimenera. Herriz herri, formakuntzak ematen, kontzentziazioa lantzen eta guraso taldeak sortzen, txikitik handira. Ibilbide honetan, aipamen merezi du Tolosak. Bertan sortutako talde sendoak oihartzun handia eman zion ekimenari, eta han aukeratu zuten izena, altxa burua, gainontzeko herrietara zabaldu zen. Bidea ez da erreza izan. Eta horregatik bidezkoa iruditzen zait, hasia landatu zuten guraso haiei, hemendik nire eskerrona adieraztea. Eta onkitu iten naiz. Eskerrik asko. Ainhoa Agirrea Zaldegi, Amaia Elortza, Asi Errutzelai eta Julia Laborrari mila esker hemendikan. Amestu genuen utopia hura, errealitate bilakatzen ari da. Zuek gabe hau esan posible izango. Duela 6 urte, 5 guraso, eta gaur egun 20.000 baino gehiago gara altxaburuan atzian gauden pertsonak. Hemendik ordu erdira, ordu betera, hasiera emango diogu Azpeitian altxaburua Gipuzkoako 6. topaketari. 100 pertsona inguru elkartuko gara bertan. Eta ez da kontu makala. 100 pertsona ostiral arratsalde baten, borondatez, bere denbora eskainiaz, izan ditzaketen desberdintasunak alde batera utziaz, gure haur eta neraben ongizaterako elkarlanian. Horrek batzen gaituelako. Arestian aipatu dudan bezala, bidea ez da erreza izan. Garai hartan, esen apenas hitz egiten guzti honi buruz, bai? Baina salbuespen handi bat bazegoen hemen, hortxe, eta hori izan argia. Hor egon zinaten hasieratik. Eskerrik asko, ordundandik gure ekimenaren bosgorailua izateagatik, gaiarekiko interesa eta sentsibilitatea azaltzeagatik, eta aipamen berezia egin nahiko genuke Mikel Gartzia Idiakazi. Zode? Hor nunbait, Mikel, mila esker. Ez kasualitatean sinisten, da justo mai ondo-onduan tokatu zaigu garkoan, Mikelekin. Edarra sorpresa hartuko dutena Azpeitira jungo gara Izaskun eta biok, hemendik aderata, eta edarra sorpresa hartuko dute bertan bildu dien kurasuak sari hau ikusten dutenean.
Mila esker danoi eta gogoratu altxaburua. Bueno, azkena, bosari banatuta azkena eratzen zaigu, merezimenduzkoa. Bai, eta nor jasoko duen jakiteko Olazkorta etorriko da gure artera. Haure, ez da nerea. Bueno, arratsaldeon, Duela 15 urte hasi zen dena, Nafarroan. Hizkuntza handietako aurrek normaltasun osoz gozatzen duten bezala, haur euskaldunentzat sortutako abestiak eta bideoak YouTubera igotzen hasi ziren. Ikastetxeetan bideoklipak grabatu eta gora. Hasieratik harrera bikaina izan zuen, bereziki Nafarroko haur euskaldunen artean, eta ordutik igoera esponentziala ezagutu du proiektu honek. 250 bideo baino gehiago igo dituzte. 76.000 harpidedun dituzte YouTubeen eta 100 milioi ikustaldi baino gehiago. Hau da, 100 milioi aldiz ikusi dituzte Euskal Herriko haurrek beren bideoak. 10 disko eta 4 liburu argitaratu dituzte, eta antzokietan 8 ikuskizun taularatu. Erdietsi duten arrakastaren adierazle, ETBk ere fitxatu zituen ETB3 katerako, eta 5 denboraldiz 1250 kapitulo baino gehiago eman dituzte. Honela diote, gure hizkuntzari garrantzia eman dion komunitate bat eratzen ari gara, euskara gure etxeetan eta gure seme-aleben bihotzetan nahi baitu dugu. Euskara bere izatea. Nola biziko ginateke, historia aurrean bagina. Animaliak eta gizakiak mendian elkarrekin bizitzen. Bisonte, mastodonte, alaita kontent. Oreina adarrak banan kontatzen, hartzako bazuloan eta mamuta. Letagina garbitzen. Hamabost urteotan gazteenen artean euskara sustatzeko egindako lanagatik eta lortutako arrakastagatik, 2025ko merezimentuzko argia saria Ene Kantak proiektuarentzat da. Saria jasoko duten ere Aurbizu, Fermin Sarasa eta Jesus Irojok. Txalo bat, zorionak. Atxalde hon denoi. Zikin-zikina dauke jazakia zesan, hemen ofiziala neukan, gero ez nekien zer gehiago esan, olatz iguala ondu barko diazu datuak ematen. Eskerrik asko argiari, sari honengatik, beti ongi etorria dira, eta batez ere espero ez direnean ez. Eta, eskerrik asko egindakoaren aitortza honengatik ez, gure ibilbideagatik. Pixko bat hitz egingo dizuet, Ene Kantaki buruz, duela 15 bat urte hasi ginen, eta helburu argi batekin, ez, gure inguruko haur txiki horiek euskeraz komunikatu zitezen, abestiak erabiltzen genituen, ez, abestiak, koreografiak, dantzak, eta pentsatzen genuen zerbait ludikoa eskainiz, ume horiek ero helduak zirenean, izango zutela nolabaiteko
harreman politiago bat edo ez dakit goxoago bat, naturalago bat euskararekin, ez? Eta uste dut hori lortu dugula, ez? Ja etxeetan abuelo esan beharrean, duela 15 urte, orain ja aitasi entzutea, ja ohikoagoa da edo arruntagoa da gure inguruan, ez? Lehengoan hori kontuak egin genituen lanean eta egunerokoan ez duzu ikusten, baina Olatzek esan duen bezala 102 milioi biztaratze YouTubeen, 76.000 arpide dun, 10 disko, 170 abestitik gora, bueno, bada, uzta desentekoa, ez, edo ekarpena nahiko handia izan da azkenean, harrotasuna sentitzeko, ez, modukoa. Bueno, esan dudan bezala sari hau ongi etorria da, bultzada handia da guretzat, eta oso argi dugu euskararen alde eta euskararekin lanean jarraituko dugula, gusturago posiblea bada, ez, Nafarroa Garaitik Euskal Herri osoarentzat eta euskal kulturari gure ekarpentxoa egiten, ez. Eta argi ere esan gure aldetik jarraitu dezazuela zuen luma zorrotzarekin idazten eta gure begiradak gehiago zabaltzen eta garbitzen behar handia dagolakoz. Mila esker. Bueno, eta horrela amaierara heldu gara, baina ezin azpimarratu gabe utzi, argia pertsona asko osatzen dugula, langileok, diru ekarpenarekin proiektua hilero indartzen dutenek. Ni bezalako kolaboratzaile finek. Finean, finean guztio gara argia jendea. Bai, eta argia jendearen izenean, zorionak sarituei, mila esker Atxega Jauregiari, Emilio Dorobati, eta bertako langile guztiei. Eta hemen atzean dauden Telesonikeko lagun izkutuei, zuei ere eskerrik asko. Eta ez aztu gaurko ekitaldia berriro ikusi nahi duenak, Nagoren outfit zoragarria barna. Argia.eusen ikusgai izango duela, gutxi ora bera, argiako multimedia lantaldea, patxarana bukatu bezen pronto. Beraz sartu eta han egon gara berriz. Eta eskerrik asko etorri zareten guztioi eta ondo bizi. Hori da. Mila esker.